Bueno, honekin proiektua, honekin estilistazia Tolosan zure hilapaindegia. Hori da propioa? Bai, hori da, nire ibilbidea nire ama jubilatu, eta, bueno, nik ere, nire lokal propioa iriki nuen, eta, bueno, nire lan talde berriarekin, oso guztua, urte asko inditugu, eta hor jarraitzen dugu. Eta zeman lagun zaudete hor taldean? Bueno, momentu enten taldean gaude hiru persona. Bai. Azkenen, lehen ere moldatu inbehar izaten da, bakizu garaiak ere zailak dia, krisia, hau bestea, zergak eta diru... Diru asko ordaindu behar izatea. Betiko kontuak. Baina, moldatu behar izaten da, eta, gu oso guztua gaude, eta, bezeroak ere, saiatzen gara, bezeroak, sobreto, gaur egun importantea da, bezeroak, personalizatu, ez da, denak desberdinak gea, saiatu, amonari bere rulotxoakin, bere gauzakin, umeak, gazteak, gizonezkoak. Ze adibidez, ez dakit nereak zer beharko duen, zuk zure hilea behar den bezala zaintzen duzu, zeka, telebistan ematen du Kristo egurra, hileari. Kontuz. Zer? Nik baditu nire pelukerak, Maialen, Olar, Baiotebekoak, bale. Haiek zaintzen haute, Julian, eske, zuk uste zuen bestela baina eta zu itxian, zuk itxian zitentzo, zaintzen duzu pixotilea, txampua erosterakoan, hidratazioa, hori dena zaintzen duzu, ala ez? Gauzat esango izu, ni adibidez, kuarentenan hasi nintzen maskarilla naturalak iten. Denbo pila bane gandasuna, zingo, eta inun kurso bat online, bale? Bueno, eta asinitzen ite maskarilla, eta oso ondo da, asinitzen maskarilla egiten aguakatean ezurrakin, arrozakin, koko olioakin, bueno, initxun experimento batzun, erama behiratzen ziten, ez den, a ver, hija mía, ¿qué me estás haciendo? Eta egia da, pila bat ikasi nula, aprobetxatu nune bai, ia zaintzeko, pues igual plantxak ez pasatzeko hainbest, eta hor, kontuz, Nerea, egon lasai, eta askoa, lasai, ikasi nahi osonen inguruan? Bai, klaro. Zementxe ditugu, zure lankideak, Maili eta Eli, gure modeloa eta gure hile apaintzailea ere, eta, bueno, hementxe hitz jarri duna da, hementxe Aitor. Orduan, zer egin behar diguzu hementxe zuzenean? Bueno, beira, zuzenen ningo ditugu hiru orrazkera. Bai, azkar, hola? Baina, hola, tita batean. Zer orrazkera mota? Bueno, lehenbizikoa izango da, pixkat, zerbait etxean edo lanean egoteko, zerbait erosoa. Mototxa bat ingo deu gora. Mototxa bat ingo deu, Elik ingo digu, eta bueno, olako okasiotan mototxa bat iteko garen izan behar du oso informala. Ez dugu bilatzen oso horraztua izatea. Hau indezake edo zeinek etxen. Ordo, nien daiteke gomarekin edo bestela askotan ikusiotu igual, asota bat edo makil bat sartu eta pixkat bilakontzeko. Azkenen nik uste gaur egun naturaltasuna bilatzea, eta jendeak askotan kasi nahiago du etxean horraztu, ez ilapaindegira etorri horrazkera baten bila. Nik uste nereak modelo askotan erabiltzen dura. Errango nuke, ez dakit. Zer erabiltzat? Hori, mototxa eta informal, casual. Eta zukera bai, ez da askoa? Moñoak oain modan daude askoa, modan daude. Moño despeinau esatez bai, orduan ez? Bai. Bigarrena. Zuk solte eman modan zaude. Ikon ez dagoen bigarrena zein da, a ber. Bueno, bigarren aukera izango litzekeia, zerbait kalerako, zerbait informala ere bai, izango da ere bai mototxa bat, eta mototxa honei jarriko diogu zapi bat. Beti komplementoak eta asko laguntzen dute. Eta gaina eguzkin gandik babesteko, eguzkia oso kaltegarria omen da, ez da? Bai, udaran beti ere hilea babestu beharra dago, eta, kasu honetan, zapi bat jarri, eta, esan nahi detena da, beti askotan, olako komplementotxak asko laguntzen dute. Eta trajerekin a juego, satan dana, ez? Bai. Beti a juego, ez da? Eta olako koleta bat, edo zeinek indezake etxean, eta zapi bat jarri. Eta gero, hirugarrena orduan izango da, pixkat formala. Ez da, kalera erteteko behar den bezala, eta zita bat dela, edo ez da gizman. Hori da, kasu honetan, azkeneko aukera izango da horrazkera bat, pixka bat, aldamenea dijoan horrazkera bat, pixka bat bajua bezala, ilea jasota, baina pixka bat alde bat. Hori nereak erabiltzen du interesantearen egiteko. Jartzen dena jarri, hola, hartzen du ilea, hola, hartzen du alde batera, hola, eta jarri hortegi, oixen, ez? Hori pixka eta efektu hori lortzeko. Nik ere gari batean, nik ere simak eta erabiltzen ditu, eta nik ere olako bakiten ditu, hartu hola, eta jarri hortegi bat hola, baina zait iristen. Eta, bueno, bukatuko dugu horrazkera hau Elia idan bezala, bukatuko dugu horkila batzukin, beti momentu honetan asko eramaten dia, olako gauza
informalak ere bai, ikusten diala betiko orkiak edo pixka bereziguak, diziratxugo kolokesea, bueno, lima dezu zerbait, afari bat, o anizer dakit ezkontza bat. Aztena jendea pixkenaka ere ezkontzen, eta bueno... Esan behar da uneskonek ez dakitela nola izena kriston belena da. Bai, Maili da gure modeloa. Ile xorta horrekin, Edozen gauzuneteke, baina egiteko gustu ere behar da. Gustu ere behar da. Bai, hortako Eli daukegu. Bueno, Eli, eskerrik asko, Maili, eskerrik asko. Oso azkar eta tiro batean hiru horraskera, informala, erdi formala eta formalagoa. Eta, eskerrik asko benetan. Eta gaina, zureitz jari horrekin da ondo jantziko zuen, eta primerak.